Bueno, orain nengo dugu, irurute ameretzi garen horri aldeko sortzi garen eketan, profesioaren mitukoetan. Lau atal ditugu, eta lau atal horietan kalkulatu behar dira. Lehenengo bos gaiak, eta gero hori garren gaia. Vale? Ariketa guztietan. Bueno. Daukagur, lehenengo izan da, A bat, bat koma bos, eta D izan da bi. Beraz, idatziko du, lehenengo gaia da, bat koma bos, gehi bi, 3,5 bigarrena, gehi bi, 5,5 hirugarrena, gehi bi, 7,5 laugarrena, eta gehi bi, 9,5 bosgarrena. Aldugu kokatu lanik, eta gero puntuak ipini, edo baitara aldugu egin abat, abi, hau da, abat dala bat koma bost, abi dala 3,5, eta holan jurren ipintzen. Vale? Modu bietan alda dirazi. Eta, hogei garren gaia, ba, izango da, hogei garren lekuan dagoena topateko edo kalkulatzeko 19 salto eman behar ditugu. Beraz, lehenengoari, bat koma bost, 19 bider batu behar zaio distantzia, diferentzia, bida. Kasunetan, 19 bider bi, 38, gehi bat koma bat, da, 19,5. Hau izango zen, hogei garren gaia, lehenengo progresioan. Bigarren progresioan, badukogu, lehenengo bos gaia, lehenengoa da, 32. Bai? Beste moduan eatziko. Bigarren gaia, ken boste ginez, 37. Hirugarren gaia, ken boste ginez, 22. Laugarren gaia, ken bost 17. Eta bosgarren gaia, ken bost 12. Bale? A20. Izango da, lehenengoari, 32. Gehitu, 19 bider, minus bost. Vale? Hau da, 32, kendu, ba, 19 bider, minus bost, da, minus, 95. Vale? Orduan, geratzen da, 32, ken, 95, da, minus, 63. Kontuz, zenbaki negatibokin, sarri, ahaztu ingo duzue, edo jan ingo duzue, edo kenkete egiterakoan txartu ingo duzue. Kontu zonekin, bale? Hau da, hori garren gaia, minus irrugeta iru. Zen, berri gotatuko dugu, lehenengo modura, lehenengo da bost, gehi 0,5, ba, bost koma bost, lehenengoa 6, 6,5, eta 7, bale? Eta hori garrena, zenan izango da, ba? Hau gehi, egingo dugu. Lehenengoari gehitu 19 bider 0,5. 19 bider 0,5 bai, bat ematen gogo dagoa, 20 bider 0,5 ematen dagoa mar, bai, borron 9,5. Bale? Hau da, bost gehi 9,5. Gehi amau, 14,5. Bueno, eta azkenengo kasuan, ba, A bat izan da minus iru, A bi izango da kentzea lau minus zazpi, gero A iru izango da minus amaika, A lau minus amabost, eta A bost izango da minus 19. Eta hori garren gaia, ba, izango da lehenengoari, gehitu 19 bider, minus lau. Zen bada, 19 bider minus lau? Ba, 19 minus lau da, minus iru eta masei. Behatzi bider lau eta masei, iru, egin lau, zazpi. Kenketago eginez, minus iru eta 19. Hau izango da, hoi garren gaia, azkenengo.